Kaixo Berriazale, bigarren eguna txirrinduaz eta hiru bat dozena kilometro baino ez ditut osatu. Euskal Herritarra izan da, lotzere sentitzen dut 180 kilometro txistua jotzen egiteko kapaz ez naizela ikusten. Martxa honetan, Göteborgen riora joateko zain daukadan itsasontzia galtzeko arriskuan nago. Nire etxetik, irten baino lehen zertxobait entrenatu banintz, freskoago nintzateko orain. Horrela, nire sikarioa atzean usterik ez du lortuko. Au! Du! Das darf doch nicht wahr sein! Ihr werdet euch an mich erinnern, das verspreche ich euch! Hain egoera fisiko tamalgarriarekin Euskal Herritar faltsu samarra sentitzen naiz. Triatloiak egiten dituzten agurez, eta tailerrean 12 ordu pasa, eta ondoren mendian 20 kilometro lasterka egiteko kapaz diren basapistiz inguratuta egon, eta nik bizikleta hartzen dudanean 5 minuturo Coca-Cola bat hartzeko geratu behar dut. Lagunek esaten diate gai honek obsesionatu egiten nagoela. Herrietan, korrika eta bizikletan ari direnei, diedan gorrotoa ez dela normala. Behar bada, nik gauza bera egiteko dudan ezintasunak sortzen didan frustrazioa izango da guztia. Beno, banoa Göteborg galdera, ea orain arteko kalbarioa zertxo baita nintzen den. Aio Berriazale!